Kaixo, ni Denis Almandoz naiz, Euskara irakurria naiz Txekiar Errepublikan, bai Brnoko Masaryk Unibertsitatean eta bai Pragako Karolina Unibertsitatean ematen ditut lanak. Eta, Brnon 4 irakasgai dauzkat, Euskal Literatura, Zinema, Kultura eta Euskara, eta Pragan aurten hasi gara Euskara irakasgaiarekin. Brnon egon bizitzen ja lehengo urtetik, ja irakaskuntzan ari nintzen bai ingeleseko klaseak ematen eta bai gaztelaniako klaseak ematen. Eta ikusi nuen Brnoko lanpostua Euskara irakurle bezala libre geratu zela eta saiatu nintzen sartzen eta zortea izan nuen. Gero hango unibertsitateko jendea ere ezagutu nuen eta animo gehiago eman zidan han euskarako klaseak ematera. Beti izan dut euskara oso gogoko eta atzerrian ematea euskara oraindik eta motibagarriagoa da. Brnon eta Praga nahiko diferenteak dira profilak. Brnon esango nuke filologia hispanikoa daukatela lehenengo karrera bezala, eta Pragan ordea linguistikakoak gehienak dira. Orduan klaseak ezberdinak dira bi unibertsitatetan. Gero badaude beste arlotako ikasleak ere bai ekonomia ikasten dutenak, matematika, baina horiek gutxiengoak dira. Euskara ikasteko gehienak ez dute zer ezagutzen, ez euskara kultura eta ez euskara hizkuntza nondik datorren. Orduan jakin minori da bultzatzen diena zerbait ikasteko. Gehienak hizkuntza munduan daude, orduan jakin nahi dute euskara hain hizkuntza zaharra eta aislatua izan da eta pre-indoeuroparra izan da, jakin nahi dute gehiago hizkuntzari buruz. Hizkuntza ikasi baino lehenago esango nuke. Eta Pragan nola linguistika aldetik dijoazten, gehiago struktura, gramatika aldetik, hortik dijoaz kuriositate handiago hortik dute. Euskara klasetan batez ere metodologia dinamikoa, parte hartzailea eta beraiek klasean parte hartzea azkenean. Ez da oso pisutsuan ere klasea, azkenean saiatzen naiz beraiek gustora sentitzea eta interesa piztea gero euskara aurrerago jarraitzeko euskara ikasten. Aurten suertatu zaigu euskaraldia egon dela eta korrika ere izan da aurrerago eta biak antolatzen lan dexente eraman digu unibertsitatean. Eta, hainbat ekintza eta egintea suertatu zaigu, bai musikari batzuk eman genituen, bi hitzaldi eman genituen, filme batzuk jarri genituen, eta saiatu gara unibertsitate osoan zabaltzen eta oihartzun handiena izatea, jendeak hurbildu dadin gauza parte hartzera eta involukratzera. Esango nituzke 3 gomendio. Batetik esango nuke klaseak ondo prestatzeko. Azkenean unibertsitate maila da eta ikaslek eskatzen dute maila altu bat irakaslearen partetik, orduan klaseak ondo prestatzea lehenik. Gero klase interesgarriak egitea eta azkenean aukeraskeko klaseak dira nik uste unibertsitate gehienetan. Orduan saiatu behar da interesgarriak egitea eta pixka bat hain pisutxua ez izatea badauzkatelako beste irakasgai pisutxu pila bat. Orduan beraiek diferente sentitzea zuen klase hauetan eta azkenik esango nuke interesa piztea, sartu baino lehen daukaten interesa baino gehiago izatea ateratzen direnean jarraitzeko lanean euskararen munduan.